Aste honetan, Madari erreka ganetik pasatzen dan Xubile inagure da. Xubienen helburue, Bermioko herrile eta Gaztelugatxe konektatie da oinezkuentzako ibilbide bat sortuz. Bizkaiko Foru Aldundia eta Bermioko udalan arteko elkarlanagaz, inagure da Xubi hau. Egun hon dan hori, lehenengo eta bain eskerrak eman gure dutzeraz, ondoan daukadan Bermeoko alkateari Nadia, gaur Madari errekaren gaineko pasabide barri honen inaugurazioan geugaz egotea gaitik. Eta jakine, eskerrik asko azpiegitura barri hau ezagutzera etorri zarien medio guztiei. Baita be, ingenieritza lan hau posible egin duzuen lantalde osoari. Bizkaiko Foru Aldundiko teknikarietatik hasi eta gaina eta bestelakoen laguntzarekin. Eskerrik asko. Gaur pasabide bat inaguretan dugu, baina azpiegitura barri bat baino gehiago da pasabide hau. Pasabide honek Gaztelugatxe eta Bermeo lotzen dauazan ibilbideari jarraipena emoten dutzo, eta Bizkaiko paisaiarik berezien eta baliotzuenetako bat zeharkatzen laguntzen deusku. Ikusi daikegunez, pasabidea Gaztelugatxetik Matxitxako lurmuturrera kostaldea inguratzen dauan bidezidorraren tarte batean dago. Soiluba hemendiko Pinudiaren parean, bidezidorra erleko puntako begiratokirantz desbideratzen da, eta Madari erreka zeharkatzeko aukera emoten dau. Gaur, herritarren eskura jartzen dugu Gaztelugatxe eta Bermeo arteko oinezkoentzako loturea hobetzen dauan azpiegitura barri hau. Eta aldi berean erakusten dugu posible dala naturguneegaz gozatzea, ahaldik eta zaintzeagaz eta erabiltzen daben pertsonen segurtasunagaz bateragarri eginez. Bizkaian gauzak ondo egin gura doguz, zorroztasunez planifikatu, ingurunea errespetatuz eta gure azpiegiturak euren bizitza erabilgarri osoan behar dan moduan mantenduz. Nire aldetik eskerrik asko, inauguratuta geratzen da Xubi barri hau, eta mila esker bertaratu zareten guztioi, baita herritarroi ere, eta ez dakit galderarik daukazuen. Dirua, nondik atera da, Next Generation hau pizka bat azaldu? Next Generation funtsak, Europar funtsak dira. Eta, Foru Aldundiak proiektu hau bertara eskakizuna egin zuen, eta bertatik eratorriak izan dira bai. Bai, Arantza, aipatu duzu pizkat, zeintzuk diren Xubi honen berezitasunak. Bai. Zer dela aipatu duzu, ez dakit komentatzeri badaukasun euskeraz, zer da berezia azpiegitura honek, ze berezitasun dauka? Berezitasunik nabarmenena da, 20 metroko luzera dauka, zenbat izan da zabalera, hemen eukan, ez? Buruz ez da 2 metroko zabalera dauka, eta 20 metroko altueran dago errekatik. Esan dudan moduan, ez dauka inongo apoiorik erreka inguruan. Estribo batzuk ditu, eta estribo horrek sostengatzen dabe pisu guztia, terrenora sartzen direnak, eta gero erabiltzen den materiala zelanez, naturguneagaz bateragarria da, egurra, altzairua, eta zer esan dut? Eta hormigoia. Horixe, txomin, eskerrik asko, eta hormigoia. Orduan, altzairu horrek kable batzuk tensore moduan jarrita daude, eta horrek lurrera alde bietara sostengatzen dabe, eta horrek egiten du posible pivoterik edo pilarrerik jarri ez izatea. Eta, horrela, ez dauka inolako afekziorik daukagun erreka honetan. Oinezkoentzako bilbidea da, eta zelanez, beti Gaztelugatxera gerturatzeko aukera paregabea izango da, bertara gerturatzeko oinez, keizpe artean, zuaitz artean, eta ingurune zoragarri honetan. Ibili nintzen askotan, ameko horrek bidik eitzen, bai San Juanera, bai Farura, da beti okin jot hori, horrek erleko puntera ailegak eran, beti pentsadot hori unadi bidina txarra da. Da beti pentsadot, zer errez izango lekide ametik
horrek erleko puntetik beste eskolataraino pasarela bat edo horre puente tibetanoren bat egin. Da orduen hasi nintzen, horrek jubilen nahien hasi nahien horrek proposamen egitzen. Indotez berba jente batzuk esan doztie, hau presenta udalan, bestek ez, San Juaneko komisinuen, bestek ez, bulego turismo horrek, bulego ofizinen. Da askanien, ez dakit petxate dut irure eta sartu nehoen hori proposamena, bai askanien, izan da horrek bego gangoitik horrek turismo zuzendarizek esan duzten. Bueno, askanien, egin dau Bermeoko alkate horrek udalak egin dau proposamen bat, da bertan zeure zubize sartute dau. Da denboro bat garrenien esan do, badakizu horrek diputazinuko ondo hartunde hori gure proposamena zure zubizegaz. Da ordurikona badakitzeran, porque hori azikerien izaten zan, hori puente tibetanoe asko luzi hauek. Bai, gero horrek atxap, horrek arazo asko okit dauz hori egitzeko, da askarien hau izan da. Baina ni postutenaz, orain, horrek unadie ebiteteko, hau okitxie. Da esan lehi, administrazioek batxutan, horrek herritarren iniziatibek hartzen dago ontsako. Bai, hau, orain dela urte asko, panauen erretute 2017-18 inguru parte hartze prozeso bat egin zan, herritarrakaz, eta hortik sortu ziren hainbeste ideia, eta hau izan da bat. Horregaz, aldundire erun zan, eta beste proiektu batzuen artien, eta hau, erabaki izan hau egiteko. Guretzako luze egin ulertzen dugule ingurumena errespetateko beran prozesu behar dauela, eta beran urteek erun dauz, orduen guretzako postasun handizek aldatoz gaur hau inaugureten. Ze pentsatzen dugule, bada beste aurrera pauso bat, ze geure aldetik, geuretzako oso garrantzitsua da Bermeoko oinezko bidie hori indartutie, ulertutie Bermeo gaztelugatzeko bidie hori herritarrana dala, kotxiek bai, behar dira, bai herritarrana dala, orduen onelako gauzek, baitzen da bie, hori idei indartu ez da bere, eta geure guniek berreskuratu, ez da, oinezko gunien guniek berreskuratu dira, orduen postasun handizegaz. Hori bigarren fasi da, proiektu bigarren fasi da, onzan alegazioetarako epe bat, hor badakigu auzokuek sartu zaguila alegazio batzuk, hor diputazio gauzorrek erantzun, soluzioa topa, idei udaletik beti pentsa izan dune dela, auzotarrari eta herritarrari lehentasun emotie turisten aurrien, aprobetxateko harineko jentiek eta herrizea askorek zino argizago eta bitxeko.